Kaixo, ni Urko Mitxelena naiz, Euskal Dantzako irakaslea, eta proposamen berri batekin atorkizue hurrengo urtera begira. Dantzako ikusle eskola izango da proposamena, eta 18 urte baino gehiago badituzu, animatu zaitezke. Urtean ikusiko ditugu 6 emanaldi ezberdin, 3 hileko bakoitzean 2 emanaldi, eta helburu nagusia izango da emanaldi hori ikusi aurretiko aurre ezagutzak edo pixka bat aktibatzea. Eta horrela, gero emanaldiaz, askoz gehiago gozatu ahal izateko. Horren ondoren, emanaldia ikusi ondoren, ingo duguna pixka bat hurrengo 2 saioetan zehar, emanaldiaren inguruko hausnarketak, iritziak, iruzkinak eta pixka bat dena aztertu. Esan bezala, astean ordubeteko saioak izango dira, 3 hileko bakoitzean, 2 emanaldi ikusteko aukerarekin. Eta hori, 18 urte baino gehiago badituzu, badakizu. Animatu dantzako ikusle eskolara. Venga, gero arte!